Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta goizean argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mil esker. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Kaixo beste bine, lagunak. Urte berriarekin batera munduko mendebalde hontan gure buruari jartzen ohi diogun erronka tipikoetako bat izaten da kirola egiten hastea. Bai. Eta urte berria ez dugunez urrun, guk hori sustatzeko edo kirola hitz egingo dugu, baina ez edo zelango kirolaz, baizik eta hotzak akatzen egiten dien kirol berezi horietan. Bai. Ezta? Hori da, bai. Neguko kirolez izango dugu. Laster, datorren asteko asteburuan, otsailaren 6an zehazki, 2026ko neguko joko olimpikoak abiatuko direlako. Italiako Alpetan, Milano Cortinan, eta gaina, dagoeneko airean nabari da, ez? Hola, espiritu olimpikoa. Bueno. Kontinente eta herrialde guztien arteko batasun baketsua. Bai. Nik curling egiteko gogoa piztu zait. Ez dakit ondo zer dan, uste dut baiet. Baina... Saiatuko naiz azaltzen, zegu ere espiritu olimpikoak hartu gaitu. Oso. Eta hainbat joko eta hainbat kirol jorratuko ditugu. Eta curlinganekin bukatuko dugu. Baina hasi esango nuke neguko kirol erregearekin edo, ez? Eskiarekin. Bai. Eta hortarako joango gera... Pirineotara. Ez, Norvegiara joango gera, Lillehammerrera, eta ez dakik gogorakatuko zeraten, baina Lillehammerren 1984an ospatu ziren, joko olimpikoak, negukoak jakina. Eta Lillehammer da hiri txiki bat, herri bat, Oslotik 180 kilometro ingurura dagoena. Eta nik behintzat joko olimpiko horietatik gogoan daukadana edo gehien gustatu zitzaidana izan zen ikonografia berezia jarri zutela, ez? Bakizu, ikonografia joko olimpiko guztietan ikonoa jartzen dituzte, kirol edo modalidade bakoitza, ez? Adierazteko. Eta Lillehammerreko ikonoek zeukaten labar pinturen itxura. Eta berez, benetako labar artelan baten izan zuten oinarri, ikono guztiek, eta zehazki duela 4.500 urteko grabatu batean izan zuten oinarri. Grabatu hori Norvegian topatu zuten, Norvegiako radoi uhartean, fiordoetan. Esan bezala, duela 4.500 urte inguru, norbaitek erabaki zuelako ehiztari baten irudia grabatzea harri gainean. Eta ehiztariak, irudi horrek, labar pinturetan izan nahi den moduan, batez ere gizakiak oso modu eskematikoan, ez? Bai. Pixatu urkatu garen jokoan bezala, borobil bat eta lau makiltxo. Estilo hortan. Bai, estilo hortan. Baina kasu hontan, ehiztariak, irudiark, ohol makur bana zeukan oinetan, ez? Beste modu batera esan da, eskiak zeuzkan jantzita. Orduko eskiak. Hori da, bai. Eta... Ez oraingo flipatuenak. Ez. Zango ziren... Ez, egurrezkoak izan hori ziren, eta larruz edo estaltzen omen zituzten, museo batzutan eta gordetzen diren eski pixka berriagoak, baina zarrak, ez, gordetzen direlako. Eta horrek esan nahi du, ziurrenik neguko kirolik zaharrena dela eskia, ez? Berez kirol bezala etzen sortuko. Kirol gehiena bezala. Garraio bidea edo mugikortasuna errazteko tresna bezala. Batez ere, izotzez eta elurrez estaritako eremu haietan, baina egia esan bere alasiko ziren ere eski gaineko lehiaketak.
fun. Skiing, skiing, skiing for everyone, everyone. Skiing, skiing, skiing is fun. Skiing, skiing, skiing for everyone, everyone. Skiing, skiing, skiing is fun. Skiing, skiing, skiing for everyone, everyone. I like the sensation of sliding down the hill on my skis. Eta esan dugu hori, lehia berela hasi zela, ze eskiaren inguruko idatzizko aipamen izarrena Prokopio historialari bizantziarrak egin zuen, 6. mendean. Eta elurgaineko lasterketa bat deskribatu zuen, eta esan zuen parte hartzaileak iparraldeko herrialde urrun batekoak zirela. Segurazki, norvegiarrak ez bada ziren, gertu ibiliko ziren. Bai. Holan baita. Mende batzuk geroago, Eskandinaviar literaturak Harald hirugarrena Hardrade erregearen doainak goraipatu zituen. 1060an Bergenen errege norvegiarra bere arerio nagusitako batekin lehiatu omen zen eski lasterketa ikusgarrian. Hori gudu bat egitea baino asko ez? Bai. Bueno, azkena heltzen zenaren zigorra jakin berko nuke agian. Bai, bueno, merkeagoa bintzat, seguraski ez izango zen. Eta Norvegia ipatu dugun arte, baina Islandiarrek badaukate ere eskiarekin lotura berezia, ze Snorri Sturluson izeneko islandiar poetak, Snorri? 12-13 mendeko poetak, ul izeneko jainkoa aipatu zuen bere obran, eta ul eskiaren jainkoa zen. Hau da, eskiak bere jainkoa zuen. Eta hain da arkulari eta eskiatzaile trebea inork ezin baitu arekin lehiatu, esate zuen poetak. Eskiatzaile arkulari. Bai, egia da merkataritza harremanei eta migrazio mugimendu esker, eskia Europan, Ipar Amerikan eta Japonian zabaldu zen. Gerrek ere, bultzada eman zioten, ze ejertzituak bere mendiko batailietan eskiatzaileak trebatzen hasi, baitziren, hori nahiko praktikoa zelako, Bai. Eta abantaila bat ere, bai. Eta garrantzia horren leguko berriro Islandiara joan da, 1730 urtean indarrian jarri zen legea. Eta da, erregearen mandatuz, herritar guztiek eskiatzen ikasi behar zuten. Baitu. Eta gainera segurazki zuten forfaita horrein duarko. Ez, baina, claro, erremonterik gabe, oinezillo behar, edo... Bai. Dena ez du alde honik izango. Egia da eski modernoa, 19. mendean itxizela, 1825an, orduan Sondre Norgen izeneko eskiatzaile batek edo, Telemark izeneko teknika sortu zuen, Norvegiarra zen berare, bai. Egia da, aiala izen, hitz egiten orain eski alpinoaz, iraupen eskia aspaldi asmatuaz egon, iraupen eskiak ze teknika behar du, irautea. Ez? Oinarrian, bai, bi holgarrita, eta tira. Hori da. Luzea da mendia. Esan behar da, Telemark teknika hori sortu zuenean, Norvegia etzela independentea. Lehenik Daniarren esku egon zen, eta gero Suediar koroaren menpean ere egon zen. Eta independentzia lortu zuen, atzo, 1905an. Eta tarte horretan, azkenean eskiak lortu zuena zen, pixka bat Norvegiarren identitate nazionalen ikur izatea. Eta adibidez, 1888an, Norvegia bandikan independentea etzenean, Fridtjof Nansen esploratzaileak Groenlandiako kasko polarra zeharkatzea lortu zuen, eta heroi nazional bihurtu zen, hori ez, eskiari esker ere bai. Beraz, ikusi dugu, eskiaren garapena ez, eta sorrera hasieratik Norvegiaren esku izan da, Islandiarren baimenarekin, eta logikoa dirudiez, historiarreko grabatu ederura, erabili izatea jokoen irudi moduan edo. Lillehammerreko jokoiek beste bitxikeria badaukate, eta da, historiako olimpiadarik laburrenak izan, olimpiada laburrena izan zela, olimpiada ziklo olimpiko moduan ulertuta, ze 2 urtekoa izan zen. Badakigu ziklo olimpikoak 4 urte irauten dituela, eta ordura arte, 1982ko jokoa arte, jokoak itartean, urte berean egite ziren udan eta neguan. 1982an, udakoak Bartzelonan egin ziren, eta negukoak Alberbilen, Frantziako Pirineotan ez barkatu, Alpeetan. Eta handik aurrera jokoak tartekatzea erabaki zuten, eta horregatik egin ziren 1984an. Eta, Lillehammer iritxikia dela esan dugu, garai hortan 1984an
20.000 bat biztanle zituen, gaur egun 30.000 ez da iristen uste dut. Eta pentsa daiteke, joko olimpikoak jarri zutela nazioarteko mapan, ez? Ez Zerbait. ezaguna zela aurretik. Zerbait bai? Baina, 21 urte lehenago, 1973an, Lillehammer ezaguna egin zen lehengoz, eta gainera nolabait ere joko olimpikoekin lotutako beste kontu batengatik. Zertan ba? 73an esan dugu, urte bete lehenago joko olimpikoetan Munitzen, zer gertatu zen, Bai. bai. Palestinarrek Hegazkin 11 kirolari batekin. israeldar baitu eta hil zituzten. Eta Israelek, ohiko moduan erantzun zuten, Palestina, Siria eta Libano bombardatu zituzten hurrengo egunetan. Baina gainera Golda Meir lehen ministroak jainkoaren haserrea operazioa jarri zuen martxan, eta horrek nahi zuen, Mossadek atentatuaren egileak, palestinarrak, hil egin behar zituela. Eta horietako bat zen, Palestina horietako bat zen, Ali Hassan Salame, ustez, Mossaden arabera bintzat, atentatuaren arduradun nagusia omen zen berak, eta Mossadek Norvegian aurkitu omen zuen. Mossadeko 15 agente bidali zituzten Norvegiara, zehazki Lillehammerren topatu zuten, eta 1973ko uztailaren 21ean Mossadeko agenteak autozarengana hurbildu ziren, eta 13 tiro bota zizkioten. Baina kontua da, hil zuten ura etzela Ali Hassan Salame. Oso ondo. Ahmed Bushiki, baizik. Mugimendu palestinarrarekin zerikusirik etzeukan herritar, Algeriar, Marokoar, Norvegiarra. 3 herritartasun zeuzkan. Eta zerikusirik izango balu ere, erabat ilegala da. Gauzoiek egitea. Ahmed Bushiki hau, egun hartan, zinera joan zen emaztearekin, aurdun zegoen emaztearekin, eta ateratzean emaztearen aurrean hil zuten. Albo kaltea ditzen diote horiek. Bai. Lillehammerreko afera izena du, gertakari horrek edo, eta nahiko ondo bukatu zela pentsa dezake batek, baino gehiagok, ze Norvegiara joandako 15 agentetatik 6 atxilotzea lortu zuten, eta atxilotu eta zigortu. Eta gainera, urte batzu geroago, 1986an, Israelgo gobernuak kalte ordainak ordaindu zizkion Bushikiren familiari, bai. Ordutik ikasi dute, ez? Zer ez duten egin behar? Ez, porque trampa ere badauka, ze 6 atxilotu eta zigortu zituztela esan dugu, baino horietako batek etzun kartzela zapaldu, eta beste 5 2 urte baino gutxiagoko zigorra izan zuten. Eta 86koa izan zen, Israelgo gobernuak dirua jarri bai, baina ez zuela erantzukizuna aitortu. Eta jakin ezazuen gainera, Ali Hassan Salame, benez bilar izen hori, urte hartan hil zutela, 86an. Que la distancia ya no separe. Yo vengo acordándome de ti. Que no me digas, ay Paraguay, ay, ay, ay. Yo vi, cada día yo te quiero más. Yo vi, cada día yo te quiero más. Yo vi, cada día yo te quiero más. Hau ze? Bai, pentsatu ez. Ze salto klase dau. Zertara datorrez, bain Gypsy Kingsen abesti hau. Ahmed Bushiki, aipatu duguna, hil zutena, Mossadek hildakoa, Gypsy Kings taldeko kide eta sortzailetako baten anaia zelako. Txiko Bushikiren anaia. Ze txikia den mundua. Bai. Are gehiago sionista tartean sartzen direnean. Saiatuko gera orain sionisten gandik urruntzen, Bai, mesedez. ez dakit lortuko dugun, eta jongo gera pixkatatzea demora ginez, 84ko jokoetatik, 88kora pasako gera, Calgaryn egin ziren, Kanadan, eta erabiliko dugu aitzakia Bowsley. Bowsley. Bai, Bowsley, azkenean lera edo trinoi baten, elurretan edo zotzetan bera, irristan joatea da. Eta beraz... Bai, hola esan da, ematen du paseotxo bat. Bai, baina horre jatorria zer da, pues, Bai. guretzat txamperoakin elurretara jotea. Bai, hori da. Bai, beraz eskia bezain zarra izango da ziurrenik, eta
trineorik edo lerari gabeko bobsleia, hau da, ipurdiko gainean irristatzea, seguraski eskia bera baino bezain zarragoa edo gehiago. Norvegiako goitiberak. Hori da, bai. Ba, goitiberekin ere zerikusia dauka. Ah. Bai. Egia da hori ez, oso zarra dela, kirolaren arauak suitzarrek zehaztu zituzten, 1860ko hamarkadan, eta neguko lehen joko olimpikoetan, Chamonixen 1924an, ja bobsleia izan zen probetako bat, beraz, esan dezakegu, hasiera-hasieratik dela neguko kirol olimpikoa, baina 1988an bobsleia albiste izan zen beste arrazoi batengatik, eta da, lehengo aldiz, herrialde tropikal batek parte hartu zuelako neguko jokoetan. Ara. Bai, zehazki lauko bobsleigean izan zen, bobsleiak leran joten dira edo kirolari bat, 2 edo 4, ba, kasu honetan laukoa. Claro, behin jundaraino. Bai, hori da. Esango zuten, ba. Bai, gehiago sartzen baitugu, ba, beto. Bai. Eta zehazki Jamaikako taldea lortu zuen jokoetan parte hartzeko txartela. Jamaikan etzegon elurrik, etzegon izotzik, bobsleik pistarik ere ez, neguko kirol tradiziorik ere ez. Oendik ere ez, esango nuke? Oendik ere ez. Ez, tradizio pixka bai. Bueno, kontua da, bobsleiean alik eta bizkorren abiatzea ez, lerari bultzatzea, eta partaideak lerara igo baino lehen abiadura ez hartzea, funtsezkoa da, ezinbestekoa da, eta abiaduran lasterkarian jamaikarra baino berik ez dagoenez, ba, jamaikarrek printzipioz bintzat, lanaren erdia egina zeukaten. Lanaren zati bat aurreratua bintzat, bai. Eta orduan sartu ziren bi enpresari estatu batuar, historia epikopolita pixka bat izikintzen dutena. Apaltzeko, bai. George B. Fitch eta William Maloney izenekoak, eta haiena izan zen jatorrizko ideia, Jamaikan zeudela Pushkar Derby izeneko lasterketa bat ikusi zuten, eta lehen aipatu zu goitibera, nagusik izertzen proba hori goitibera lehiaketa bat. Beto jamaikarrak. Bai. Eta orduan jamaikar atletei bobsleigh talde bat osatzeko proposatu zieten, baina ez ezko erantzun zioten, ez? Erokeria irutzi zaien, baina jamaikar armadako kide bati, Ken Barnes izeneko koronelari ez zitzaion nonbait erokeria iruditu, eta bildu zituen kapitain bat, teniente bat, soldadu bat eta ingeniari bat, eta lauak komentzitu eta bobsleigh laukotea osatu zuen. Baliebiderik gabe, jakina pistari gabe, jamaikarren babesi gabe, ez ziren inork kasu handirik egin, entrenamendu oso gutxirekin, teknika kaskarrarekin, azkenean lortu zuten sailkatze proba gainditzea, eta Kalgariko txartela eskuratzea. Bueno, opor pasa. 4 lagunentzat, gainera, bai. Ez zuten dominari lortu, egia esan, ez zuten onik iristea lortu, ze biderdian erori ziren, baina alera hartu eta pista oinez egin zuten, bukaeraino, bai. Eta orduan dominari, ezakit egin daiteke, baina hauek egin zuten, eta dominarik ez zuten irabazi, baina publikoa bai, guztiz irabazi zuten. Jamaica, we have a bobsled team. Everyone says that we buy stuff cheap, like 30-odd Suzuki and rusted out Jeep. When Hurricane comes, we climb into tree. Jamaica, we have a bobsled team. Only wear clothes and have jewelry. Jamaica, we have a bobsled team. We eat jerk chicken and buffalo the wheat. Jamaica, we have a Eta jakinen nuen, ez, horia 88an gertatu zen, eta gaur egun zertan ari den, edo zertan dabilen Jamaikako bobsleigh taldea, eta hori sarean begiratzen ari nintzela, beste albiste batekin egin nuen topo, eta da, Israelek lehenengoz gizonezkoen lauko bobsleigh taldea eramango duela joko olimpikoetara. Berriro ez dago ies egiterik. Ez. Nik nahi dut, espiritu olimpikoa izan, baino ezin dut. Gau, zastuna. Berri agentzia baten albistea, albistea edo propaganda ditu, irakurtzen hasi nintzen, eta ez zen oso modu objektiboan abiatzen, testuak zioen, Israeldar laukoteak jokoetara iristeko Korinako bobsleigh pista baino bide gora beratsuagoa eta bihurriagoa gainditu behar izan zuela. Gaizuak. Gainditu behar izan duen gauza bakarra izan da ahots gutxi batzuk edo, ahots asko baino eragin gutxikoak, eskatu zutela Israel kanporatzea, eta nazioarteko batzorde olimpikoak esan zuela
aurrera. Israel, nahi duzuna egin dezakezue, inorren harridurarako. Oilegez, hori da. Eta gainera, esan behar da, ez dela lehenaldia Israelek neguko jokoetan parte hartzen duela, ez dela hain historikoa. Duela 2 joko, 10 parte izan zituen, eta azken jokoetan 6 Israeldarre parte hartu zuten. Neko nabarmena da, ez? Ez da neguko jokoetan parte hartzeko berez arrazoi gutxi dazkatela, ez? Elurrik, izotzik ez daukate. Baina zer daukate, propaganda makinaria oso... Eta dirua. Bai, hori da, dirua eta baiabideak eta azkenean egin dutena da, zergatik aukeratu justo Bobsleiko elaukotea. Azkenean Jamaikarren historio epiko hortaz apropiatu nahi izan dute, ez? Berez ez dakanean zer ikusirik, hori ez. Azkenean hori, horako nazioarteko bentoak, beren burua zuritzeko erabiltzen dute, eta lekuan lortzen dute, hori, dirua jarrita. Bai, identitateak suplantatzen jaioa badira. Baina jakin dezazuen, bilatzen nuen informazioa lortu nuela, eta Jamaikako Bobsleigh taldea ez zela bitxikeria hutsean geratu, handik aurrera, Kalgariz geroztik, joko olimpiko gehienetan sailkatu dira, eta gainera urtengoan gizonezko 3 probetan. Hau da, monobob, batekoa, bikoa eta laukoa. Eta zoritxarrez emakumezkoak atean geratu dira. Emakumezkoen bikoteak dago ordezkoen artean lehengo postuan, orduan ze egon behar dugu, ez dakit istripu bat, lesioren bat. Ahi esarteko. Bai. Bueno, orduan... Israelekoen munitz bat egin, eta gizonezkoen lauko Bobsleigean, 2 emakume sartuta, nahikoa. Eta hor uzten dugu Bobsleigha, eta bai, oain kurlina. Eta hortarako, beste 10 urte aurrera egin kasu hontan, egin behar dugu, Naganora. Naganoko 1998ko joko olimpikoak, Japonian. Eta lehengo aldiz, kurlina kirol ofizial modura sartu zuten jokoetan. Lehenago beste joko batzuetan erakustaldi moduan edo egon zen, baina atzo oso berriki sartu da kirola. 98an. Hau da, lurra garbitzen denbora gehien amate dutena, ez? Hori da, bai. Vale. Hain urte gutxitan, askok, kariño handia hartu diogu, kirol horri, ez? Batu bere... Ez, oso ondo ulertzen ez dugun arren. Nik definizioa ekarri dut, edo, ez dakit jokatzeko modua edo, irakurriko dizuet. Bai. Laukideko bitalde lehiatzen dira elkarren aurka, 20 kilogramoko 8 harri, 55,5 metroko luzera eta 4,75 metroko zabalera duen pistatik jaurtiz. Pistak, diana bat du marraztua pistaren amaieran, eta jaurtiketa guztiak egin ondoren, harriek, pistaren diana horrekiko duten gertutasunaren arabera banatzen da puntuazioa. Bueno. Zuk esan bezala, beste modu batean izan da jokalari batek fiambre bat hartzen du, ez, o fiambrera itxurako... Bai, totala. Gauza bati helduta, irristan egiten du. Edo rumba... Izotzetan, bai hori da. Rumba pixkat altu bat, gaina oso postura aerodinamikoan, ez? Bai. Belan bat aurrea eta bestean katzea. Eta bere taldekidek edo aurkariek, ezak zergatik, edo biek, erratza modu frenetikoan pasatzen dute bere aurrean. Bai, hor. Bai, hori da. Esan dugu oindala gutxi sartu zutela, ez, jokoetan, kurlina, baina kirol zaharra da berez. Diote eskoziarrek sortu zutela, erdiaroan. Eskoziarre daukate gaitasun bat, kirol aspergarriak asmatzeko. Golfa eta kurlina. Beste batzuk ere bai, Oso akzio bizia, trepidanteak dira kiroloiek, Bai. Eta petanka edo izan daiteke maila antzekoa. Petanka badu bere gauzatxoa, Bai, kurlinak asizkero segurure, bai. Bueno, esan dugu bezala, erdiaroan asmatu zuten, segura aski,
Pieter Bruegelen bi pinturetan, bi estena, neguko estenetan kurlinaren itxura duen joko bat ere praktikatzen ari den jendea ikus daiteke. Nik uste, hori, neguko kirolei buruz, ez, ikuspegi historikoa, igual podcast hau entzuten baino kuadroiei begira, Bruegelen kuadroa gainera dira, ordua pasaitzakezu, detailak ikusten. Eta aipatu ditugun guztiak, trineoak eta ez, eskiak eta kurlinare bai agertzen da, bai. Eta kurlinitza, bera ere Eskozian agertu zen, lehen aldiz, 1620ko dokumentu batean, Henry Adamsonek idaztako bertso batzuetan, aipatzen zen, eta munduan agertu zen edo, sortu zen lehen kurlin taldea, Kilsyth Curling Club izan zen, 1716an sortu omen zen, eta oraindik martxan dago. Eta zorionez, dakigula bintzat, Mossadek ez du sekula kurlin jokalaririk hil, baina ez nuke baztertuko, daukaten palmaresa ikusita. Denbora kontua da. Bai. Eta oraingoz behintzat, badirudi Israelek ere ez duela kurlin talderik. Denbora kontua da. Baina ez asmatu, non ari den kurlina indarra hartzen. Hernani. Eta errotzen. Bueno, pixka zabalago harta, baina bai, gurean, Euskal Herrian, 7 euskal talde daude. Benetan? Bai. Donostian Txuriberri taldea dago. Txuriberri da uste dela, hori, jokeikoak Txuriberri izena du, patinajea, eta kurlina ere bai. Eta Gasteizen ez bat, ez bi, 3 talde daude. Normala. Siberia Gasteiz tituluari hori eginez. Eta bata Iparpolo kurlin taldea, bestea Iceberg kurlin kluba, eta nire favoritoa izenez behintzat, Harrikada kurlin taldea. Oso deskriptiboa. Bai. Eta beraz, Joko Olimpiko sionistei boikota egin nahi badiezue, baina barruan daramazuen neguko espiritu olimpiko hori ez, askatu nahi baldin badezue, kurlinara puntatu zaitezkete. Nik harria bota, zuk erratza pasa nahi bazu. Bai. Bueno, etxeko pasilloan ere egin daiteke, erratza pasatzearena. Ja, baina biedero hartan zuk ez duzu bite etxean, seguru. Nik orantxe bertan, pasilloa daukat katulez beteta, eta kurrin pixka bat ondo atorriko lizeak. Zu harri formako, rumba. Ez daukat. Ez daukat. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.